Euskal aktore bikain badaukagulako orain gurekin gonbidatu, Fariba Seikan. Zer moduz? Seikan Uriarte. Bai. Nondi dator zure izen hori? Bai, aita iranekoa da, orduen izena eta abizena iranekoa. Eta bigarrena abizena Gernikekoa, amana. Hori. Bai. Zer moduz? Ondo, atzo haien nintzen Madriletik, gaur hemen. Eta ze ondo etorri zarela? Madrilera ditu, Madrilen dagoelako lanien, bueno, ezagutzen zui, besteak beste, Goenkalen ikusi zaitxugu, bieta baten be bai. Bueno, bieta baten gitxitxo hau baina bai. Bai, ikusi zaitugu be bai. Orain antena trazen, ondo Madrilen. El secreto de Puente Viejo. Secreto de Puente Viejo, bai. Eta Madriletik etorri zara eta ze ondo, etorri izana be bai. Bai, ondo. Bueno, aterrizaje eze moduz due, Jo, egiz esan, pia guztia Euskal Herri etorti, Donostitxik emondote bueltatxu bepe bai. Bai, gau. Bai, eta gustora, ez dakit, relax. Madrilegaz total diferenti da ondo. Bai, ez ja, bila bete tardi Madrilen, grabaketa kaseta, Madrileko bizi horregaz da egiz edan, sata gehitza daula, estresa eta hau da beste, eta Euskal Herri etorri da, jo. Osea, ize garbizizerako lasaiasunez ondo. Bai. Hori ere igarriko da. Bai, ostras. Zuetako asko orain baldin bazaudete, bai, ezagutzen dut, orain Antena Treseko telesailean, baina, noski, irudiak hortxe dauzkagu, Fariba, jendeari gogorarazteko nondik zatozen besteak beste. Dena telebista estelako, baina bai, bi eta baten nola hasi zinen, nola hartu zen duen parte. Eta, noski, gainera papel honetan ez da. Bai, guztot Jaba dekezala personajie, holako punk banda bat ginen, eta de pasada egon jenan, Iker Lauroa egon zan bai. Areri baino saldi gehiago bazen, baino protagonismo gehiago, serizio honetan. Da, bai, horrek imagina horrek da bez, bi urte, 3 urte, bitxuse diferente, ulieta dana. Hori da, Goenkalen Maier Puixank eta... Bueno, gauza asko egin da, ondino gazti ezara be bai. 26 urteko tezea. 26, esan dut, 26 bakarretako zari bai. Ilazkiazek kurrikuluna daukan, 26 urtekin Faribak, Hori ba. Bai. Zertetan hasitxe? Ni hasi nintzen, Sevillan joan nintzen Eskola Superior de Dramatiko ditzen dana, esaden, 2006an, 18 urtegaz, han 2 urte pasen abezen, gero Madrilera joan nintzen, Kristina Arrotan egon nintzen, gero Goenkaleko ataiaten, Goenkalen horretako Donostia torritzen, magisteritza ikasnaben, eta gero oinantzerki ziten egonaz, Tantxakagaz, Fernando Bernuez da Isidoro Fernández egaz, otxaien da martxoan, eta maiatzetik Madrilen nau. Bai. Maratona. Ze oroitzapen honi? Oroitzapen honak, ja. Azikera hauek ikusita, azikera, ez dirain azikera zuretzako telebistan agian bai. Zertatzen zaizu burura irudiek ikusitakoa? Fariba. Jo, eta gogoan dekot Goenkalen hartu zitenien, zerako ilusioa hartu naben, bai. Ze jentek zatezten, ni txikitzotik eta argi aktori zen gurotela, eta jentek butzik zatezten, egunen baten Goenkalen agertuko zara, Goenkalen ez da izer da, bakizu. De repente, zaretzuen nien Goenkalen hasiko zara nien, kristone sorpresa politia izan zen, osea, bai. Zeuri begiren hau eta piropo bat botako txut. Telebistan oso guapa ikusten dalako, bai, aurrez aurre mesedez. Bai. Mesedez. Diz esango dut, Laski. Jesus, Laski, Bai, Laski. Zeure perfileri begiren hau desan dut, ze guapi da, ze guapa dau. Telebistan oso ikusten dalako, bai, zeitzurona. Zeitzurona. Buelta bat emoteko baduen bazauz Bilbon, edo txosnatan honegaz gonigaz, bai. Edo zer, zikinduko zara edo berdintzi edo zer. Nire plana ez da gaur juergan atatie. Gaur telebista etortzi da, zure plan. Hori da. Gurasoak azetornaz, da, igual bultatxote bungo guta noktaki. Beti dalako plan ona, ez da? Bai, niri bilugu gaitzek egiz izan enaz torri askotan bilugu gaiztara. Bai, atorna zen bagotxien, brutala izan. Zergatik? Zergatik? Hori gazten izute, hau alasi delako, ez da? Mundiala delako, ez da? Bai, nitxosnatako ambienti eta asko guztiteak. Kontzertuek eta... Bai, ambienti orokorrien. Bakizu hor, Arriaga inguruen egoten den... Bai. Borajin hori dana, guzteteiat. Bai. Eta zuek niri askorik ez guztan egiz esan. Kolorik eta beha, zarati ez dut oloretan. Ikusi dituzu gaurkoak, ez da? Ikusi dituzu gaurkoak. Bai, ikusitez, guzteteiat ez, bai. Baina, naso zuzali, baina egiz da zeu zer bereziek Bilboko jaitzek.
Total. Oro har. Eta plana oso nadala, bitu jendi ondino, 11 eta 17 minutu badator jendi honantz, badator, baboaz. Ordu lauren pasatxu, ja, zuek amaitu diena, eta oraindik beteta dauelako, jendez lepo dau gaur, ze zapatu ederra. Bai, eta guraldire kristona da, Sekulako egualdiz eukidu. Bai. Bueno, hitz egin dugu orain arte bintzate hemen egindako lan batzuetaz, eta gero zagertatu zen, Madrildik deiba jaso zen dula. Egiz edan... Nola izan zen hori Madrilen lanean hasteko momentu hori? Niko gaukina ben ja Euskal Herritik batateko eta beste maila nazionalien probatzen hasteko. Orden representanteateaz kontaktuen ipini nintzen, eta dituzten kastin baterako, Secreto del Puente Viejo. Kastinen aben, da, bueno, guzti jakie eta barruen zauz. Ze papel egin gizu? Norri izango zara? Bale, nire personaje egiten da Inés. Inés da... Hortxe ikusten ari gara Inés. Inés da ona, gaiztuen? Ona, bihotzonekoa da, bai. Bizi berri bat hasi nahi deu, orduen beretzetik alde egiten deu, eta bidien bosko gaztopetan da maite mindu itzen die. Hau zuen obizu da? Geuzie da, Inés azten dala lanien Lakasonan. Eta Lakasonako Javier da Doña Francisca. Eta bosko da el protegido esaten den azteik euskarazko berpien. Babestua. Beren babestua. Orden Doña Francisca ezin da entereu kriseda bat eta beren babestuek harreman Doña Francisca aukiko zu. Orden, karo, hasik eran boskok babestu nahi dugu Inés. Azatu, venga, Juan hemendik, da Inés, baina ez du lehertzen segaitzik. Eta, karo, berez boskok babestu nahi dugu Doña Franciscatik. Eta erorrazten diolako harreman klandestino baten, ez? Ze ondo maite mintzi edo zerietaz? Eta gainera... Gaur honetaz, beste egun honetaz. Fariba orain kontatzen... Maitasun debekatu bet, bai. Hori da, kontatzen ari zinen moduan interesa piztu zait, Bai, honenak. Gero debekatu egon. Bai. Bai, harreman, gainera, bosuk eta Inese Kriston harreman pasionala deki, bakizu. Osa, igual, orain hartu Puente Viejo ez da ikusi asko hori, baina ointan como... Hor kimika berezi. Antzekorik... Ez. Ordutegi segaitzik. Askorik ez da ikusten ez, baina bai dugula kimika berezi bat. Inoiz pasa zaizu olakorik zuri? Bai. Ba, klaro, baietz. Bai, ez da izen debekatue, baina kasi. Aipatzen dituzu Fariba kastinak ez da, telesail bakoitzean edo, lan bakoitzerako kastinak egin dituzte. Oitzen da, norbera, hainbeste kastin egiten lan bakoitzerako? Nik egizan izotezen kastin asko bez. Beitu, Madrileko representantean kontaktuen jarri nintzen nien ja, bigarren kastinen jazazten barruen zauz. Egizea zirkuito honetan, aktorien zirkuitoan sartze oso gatsa dela. Euskal Herrien batipat eta Madrilen ja gatsa guaz, kompetentzi gitza dau, aktore gitza dauz. Da, nik egizan, ni oso postekin hau, baino etzut, agentizien apunte eta lehengo aztien ja kastin batein, bigarren nahi nabena, eta hori erraz joan da, eta ondo joan da, eta horretxi postekin hau. Eta, ikusteko jazten egiz izan, aktore lan hau kontinua izeti hori dala katxena. Inoz ez dakizu nozarte irango da ben, orduen luzerorako borroka bata. Orain probestu daukazuna eta... Aprobetxatzen da eutxi hori, Bai, eta egiz da, Puente Viejon, Kriston Eskoli dela, masterra bat da. Eguneroko serize bada, egunien kapitulu bat eta erdi grabetan da. Osa, ritmoa potentia da bai, eta horrek Kriston taulak emotetuz. Eta horreatxip eskertuten hau. Geure maduna ben, egunero. Zuepe bakizu zetazari nazen bai. Fariba, guk saioan badugu atal bat, benetan oso emozionante dena, ze gonbidatuek galderak usten dituzte horrengo gune gonbidatu hori, atzo... Horein bai. Beso dezulan dauzu itxasentziko. Bai, dantza egin behar dela jartzen duri da momentu honetan bizkat. Entzuten da musika, ez da? Bai, pilo bat. Además, herramiente dauen, ez? Esan dakoa galdera, ez da? Galdera, gonbidatua lujoskoa atzobe, galdera utzi zuen, jakin barik nor zaran, beraz, heldu beharko, eta gainera eskotuko diozugu, gero, urren guri usteko galdera, baina orain... Hori da. Erantzun beharko, entzun dezagun, Kirmen Uribe atzo gonbidatu. Eta da, zure bizitzatik, ze kenduko zenuke, ze une kenduko zenuke.
Epa, hori geroko, hori gero ikusiko dugu, hori da. Ze une kantuko zenuke? Bat bez. Bat bez? Bentsetan honaz, nire biziko uneren bat aldatuko gana ben, enitzeki hemen egongo erantzun oneri galdera oneri erantzuten. Egizea? Eta egizea, biziko momentu baten nahuena, gustoran nahuena, postin nahuena, orden eneki ez zebe aldatuko. Baina ez daukazu, udatzen dut, ez daukazu ezer, hau pasa espalitza ere, hemen nengo nintzateke, orain zauden bezala, baina ez dakit. Baina egongo zinake bardin-bardin? Zalantzi hori da galdetzen dudana. Egongo zinake bardin-bardin? Karo, nik uste norabide aldatu ingo zala, eta igual egongo nintzen, ez da txosnaren batez oso errartzen da beste non egongo zan hemen. Ez, edo gauza txarren bat pasaten danin eta pasa zaigudan hori. Bai. Ja, bestera batera pentsatzen zulako eta beste heldutasun betartze zulako. Nik uste danak eromaten zaitxule. Hori da, nik uste danetik ikasten dela, bai. Eta egizan nenek ez erraldatuko, ez? Ez du aldatzen ezer, ala. Geuzek zeuze gaiti pastan dilako, bai, ez? Ez du aldatzen, hori da. Nik ez dakit atzok irmen Urireke... Eta azkenen gu norbera da, beren erabakitzen erantzuli, osake... Hori da. Bueno, azken batean bakoitza dazki bere momentuak, nik ere kenduko nituzke batzuk, Bai, Nik uste dut batzuk kenduta ere, hemen berdin egongo nintzatekela ilaskirekin gauero zu artifizialetaz gozatzen besteak beste, baina ez da inoiz jakiten, Ez da inoiz jakiten. Bai, kontuz. Bueno, egizea, gogoratu zuen zilat, joku hori gozen zan azien, azile baketzen behar, gogoratu behin jeusin nintzela. Zile genduzti eta plasta, behien gainak genduzti, aspaldia, da min hartu nahen, bai. Momentu hori kendute beste nahi berdin. Hori da, momentu hori kendute beste nahi berdin. Horain zure txanda behar dugu, bai. Hori da, pentsatu galdera bat, Ia. begiratu kamarara, ondo pentsatu galdera, Zuk ez dakizu benetan bihar norrekongo den gurekin hemen, ezta? Igual azalpen bat emon mi galderi baino lehen hau. Bota azalpen. Bale. Azalpena da, nire galderi izango da, ze galderari erantzutea gustatuko litzaizuke, ez? Galdera kuriosoa da, ez? Askotan galdera asko jozku, ez? Eta interestan irakurtzen galderak, askotan, ez? Eta beti ikusten dugu zeu kontatu nahi duguna. Horren horreitean nire galderi, ze galderari erantzutea gustatuko litzaizuke. Ze badakit danok dugu zeu benetan kontatzea gustatuko litzaigukena, da hori da nire galderi, Aprobetxatzeko beste gonbidatu honek, zeu zer benetan kontatzeko badeko,